Amaia Unamuno gurekin dugu berriro, Amaia Gabon. Kaixo, Gabon. Gabon, eta eskerrik asko gurera, gure balkoira berriz hurbiltzeagatik. Venga, joango gara, banan-banan nik hemen dauzkadan zalantza batzuekin. Oinetakoekin, hau da, kaletik etxera, goazela, etxean sartu, oinetakoekin zer egin behar du? Egia da, esan ez dutena, ikusi ez lehen sartu ez duten bideoak. Osasun saila gomendatzen duena da zapatak etxea iristeako momentuan sarreran uztea txoko baten. Ez da beharrezkoa desinfektatzea, baina hor utzita gomendagarria da. Gomendagarria beraz, hori, ez? Behintzat, han uztea, kalean erabili dituzunak han uztea. Eta badaude, pertsona batzuek, giltzak eta zera mugikorra esate baterako etxean sartu bezain pronto, boltsa batean sartu, beste batzuek garbitu egiten dute, zer egin behar dugu hauekin? Azken finean hori, etxea sartu bezain pronto, zapatak iskina batean utzi, eta gero guk eskua garbitzea joan beharko ginateke. Eskua garbitzearena gogoratu behar dugu 1000 aldiz dela neurririk garrantzitsuena. Eta gero, mobila, giltzak eta diruzorroekin egia da disinfektatu ditzazkegula alkoholdun soluzio batekin edo ura eta xaboiaz eta botatzeko zapi batekin. Mobila sobretodo dala gehien erabiltzen dugun tresna eta aurpegira eta gerturatzen dugulako eta berez jazta. Bale, horrekin nahikoa, beraz. Nik, badakizu, Amaia, zuzenean gaude, jendeak galderak egiten ditu, WhatsAppak etengabe heltzen ari direlako, nik ere, konbitea egiten diete lagunei, ez? Ikusten ari diren lagunei. Zalantzaren bat edo baldin badaukazue, bidal dezakezue, Amaiari horrela galdetu ahal izango diodalako. Arroparekin zer egin? Zuzenean labadorara, boltsa batean sartu? Poltsa batean sartzekoarena da pertsona bat infektatuta baldin badago. Koronavirusa baldin badauka, pertsona horrekin egia da neurri zorrotzago batzuk hartu behar direla, bai bere arropakin, bai toallakin, bai xabanakin eta gauza guztiekin. Baina gu berez, ez beharko genuke olako ezer egin behar. Egia da, garbitzeko unean, gomendagarriagoa dela programa beroago batekin egitea, 60 grado baino gehiago, programa batekin. Baina ez gehiago. Eta ez aireztatzea. Arropa ez airestatzearena ere oso garrantzitsua da, bestela virusa espartzitu dezakegulako. Sakabanatu egingo dugulako, ez da? Hau da, itxatxita dagoen virus partikula edo dena delako hori, aireratu edo pixka bat astindu ezkero, beste leku batera. Hori ez da gomendagarria ere ez, hori da. Ondo. Begira, pantailan daukagu, pertsona batek bidalitako zalantza edo izango da, WhatsAppa irakurriko dut. Txakur bat daukat eta paseoa eman ostean etxeratzerakoan zer egin behar dut txakurrarekin? Aldi bakoitzean garbitu, berak birusa etxera sartu dezake? Bai. Txakurrenena asko galdetzen dute egia esan. Txakurrekin sartzeako, etxea sartzeanko momentuan hankak garbitzen badizkiegu ura eta xaboiaz berez nahikoa izango litzateke. Gogoratu txakurrekin soluzio alkoholdunak ez dirala gomendagarriak azkenen ere behaien azala zauritu dezakegulako. Orduan, ura eta xaboiaz garbitu eta gero maizago gorputz osoa garbitu. Ura eta xaboiaz baita ere. Ja dagoeneko, nik uste dut geure ganatu egin dugu ohitura hori eta tresna hori, maskarilla. Eta esaten dute gainera, datozen hilabeteetan gutxienez erabili behar izango dugula. Kalean zein beste toki batzuetan. Galdera bat, Amaia, maskarillak garbitu daitezke nola? Bale, maskarillen gaia, orain erabiltzen ari dian gehienak, bai FFP2 dianak eta kirurgikoak, horiek botatzeko dira, behin erabiltzeko eta botatzeko dira. Orduan, berez horiek ez duen ituzke garbitu eta ez egin behar. Horiek behin erabili eta zakarretara bota, eta ez berziklatzera, zakarretara. Eta gero besteak, dianak berrerabiltzekoak, horiek
berez, fabrikante bakoitzak bere neurriak dauzka. Orduan, kutxatan, erosteako momentuan kutxan, jarri beharko luke zein neurri hartu behar diran maskarilla konkretu horrekin nola desinfektatu behar da, zeren badaude batzuk beroakin desinfektatzen dianak, beste batzuk alkolakin edo lixibarekin. Orduan, hori fabrikanteak aurkeztuko du nola egin kutxan. Eta bestela hori farmazilariari galdetu nola egin behar dan eta listo. Hori da, botikariak horretarako zaudete baita ere, ez? Gehienetan, bai. Amaia, zenbat aldiz galdetuko zizuten, zerbait, ez bakarrik koronavirusaren inguruan edo zein, horretarako, eurek ere oso aholku egokiak ematen ditzaketelako, eta ematen ari dira, Amaia Unamuno gai bentsat lagundu. Eta hor gaude. Eta hor gaude, oso ondo. Amaia, musu handi bat eta utzi goiari. Berdin.